Nire benetako ama aurkitu nahi dut. Baina ez dakit nondik hasi. Proposamen bat. Nik zure ama bilatzen lagunduko dizut. Zeren truke? Da zuzara! Zer gertatzen da? Leirek Tinderreko profila egin du. Zure zuzendaria izan nahi dut. Wow, ipatzekoa da? Gitarrarekin eta bi hautsetara beste rollo bat da. Elkarrekin egin behar dugu. Lagunak egiteko zure aholkuek ez dute funtzionatzen. Erabat engainatuta edukin nau. Eta orain ez dut begien aurren ikusi ere egin nahi. Zurekin hitz egin behar dut. Ez aldizute inoiz esan isilik askoz ere guapoagoa zaudela. Nahikoa da! Ez alda arraro xamarra zure exak ligatzeko erabiltzen diren emotikonoak erabiltzen. When the Zayn go marching in, yes, I want to be in the number. Gelditu, mesedez, gelditu. Zure begi hoiek nire munduan gora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Zure marekin hitz egin dut. Ordu pare bat barru etorriko da. Eskultura, desagertu eginda. Kaka, lapurtu egin du. Eskatzen duzuna egingo dugu. Baina mesedez, emaiguzu eskultura. Proposamen bat egin nahi dizut. Entzuteko prest naukazu. Garazi, ikusi dudana ikusita onena izango da laia nirekin etxera eramatea. Ez da pentsatu ere.